Azken egunotan hainbat bilera egin ditugu Gerediagarekin Durangoko azokaren inguruan. Beraz, Durangoko azokak Eusko Jaurlaritzak ezarritako jarraibideak beteko dituela aztertu ondoren, azoka egitea baimentzen duen txosten tekniko bat helarazi diogu Gerediagari. Gerediagak neurri zorrotzak hartuko ditu kulturzaleen segurtasuna bermatzeko eta alboan izango gaitu laguntzeko prest. Garai zailak bizi ditugu eta guztion artean konpromisoz lan egin behar dugu Durangoko azoka eta Durango guztia leku seguruak izan daitezen. Horregaitik, Durangora etorriko diren guztiei arduraz jokatzeko eskatu nahi diegu. Izan ere, azoka ez da landako gunea bakarrik mugatzen, azoka Durango osoa da eta Durangorekiko errespetuz jokatzea eskatu nahi dizuegu. Durangok euskal kulturaren ateak irekitzen dizkizuen bezala, Durango ere arduraz jokatzea eskatu nahi diegu bisitariei.